Mes lagunak. amis, la paix est le seul Bakea combat qui vaille d'être balio mené duen borroka bakarra da. Plaidé Zioen Albert Camus. Albert Camus, au lendemain des heures noires. oren beltzen biharamunean, Deuxième bigarren conflit gerla mondial. mundua bururatu eta. Et il Eta ajoutait, hori gehitu zuen. Désormais, Orain, le seul izan honneur daitekeen orore sera bakarra, de tenir izango obstinément da, ce formidable etengabe pari eta qui décidera etxigabe si les paroles apostu hori sont plus eustea fortes que les balles. izango da, horrek erabakiko baitu hitzak balak baino azkarragoak diren. Pour que les paroles soient plus fortes Hitzak que les balak balles, baino indartsuagoak izan c'est celui qui a daitezen, engagé et poursuit. hori da bakebideak daraman borroka. Les armes se sont tues en Armak Pays isildu Basque, dira Euskal Herrian. mais il Baina, reste à accomplir. oraindik Sans doute, zailena le plus behar bada egiteko. Hau da, Apaiser les biktimen douleurs mina lasaitzea, baretzea, renouer les dialogues rompus, elkarrizketa bir sortzea, installer bakea la paix ezartzea, dans les consciences kontzientzietan et les eta espirituetan. La société Euskal basque gizarteak le veut, hori nahi du, hori le eskatzen du, eta horren zaidago. Elgarrekin bizitzea, se parler, elgarrekin mintzatzea, se réconcilier. baketzea, C'est la hori da, nouvelle étape où nous conduisent les chemins de la bake paix. bideak daraman urrengo urratsa. Eta urrats hori Nous le egiteko, savons bien. ezinbestekoa izanen dena da, aski Pour assurer azkarrak les izatea, indispensables conditions de la baketzeko réconciliation. baldintzak lortzeko. La situation des Presoen prisonniers, egoera, l'écoute réparatrice biktima de toutes les guztiak victimes, entzutea, l'instauration de dialogues elkarrizketa qui seuls berriz sortzea, peuvent adoucir la hoiek violence izango baitira, encore présente dans les faits. bortizkeria barituko duten bakarrak. Je suis heureux d'accueillir Atsegin une nouvelle fois handirekin Biarritz Bakebidea egiten diot arrera berriz ere et de bakebideari, partager avec vous cette eta conviction, zuekin partekatzen dut gogotik uste hau, parfois blessée par la violence. demokrazietan bortizkeria dagoelarik, Et le premier combat qui nous bakea, faut mener. elkarrizketaren bidezko bakea dela, eraman behar dugun borroka bakarra. Plusieurs milliers d'enfants des Atxalde Ikastola honetan ikastoletako milaka haur egon ibili dira Biarritzeko kajiketan gurasoekin eta irakasleekin irakaskuntza baldintza hobeak ukaiteko. Haur horiek, ils sont ceux, pour beaucoup d'entre eux, haur horietako asko biziko dira bihar Euskal Herrian, bertan lan eginen dute, bertan sortuko dute, eta bertan adieraziko dute beren talentua, ils fonderont des familles. familiak sortuko dituzte, Chers amis, à tous ces enfants qui sont haur nos horiek enfants, gure haurrak dira, à tous ces enfants qui seront les haur horiek adultes de biharko demain, helduak dira. au-delà des souffrances et des haines qui ont Sufrimenduetatik déchiré le Pays Basque, aratago, au-delà de tous nos gorrototik affrontements, aratago, gatazka guzietatik aratago, haur guziei bakea zor diegu. Mila esker. Mila esker, Michel. Astirion guzieri, hemen gira berriro bilduak bakegintza elikatzeko. Elikatu behar baita bizi dadin eta azkar dadin. Gauza jakina da, eskualeriko bake prozesua alde bakarrekoa dela. Ez da ezerrez baldintzatua, baina ez da beste opziorik, ez da beste biderik. Aietez geroz eta armagabetzeaz geroz, ireki bideak segitzea eta barnatzea baizik ez du eskatzen. Jendartea da motora, jendartearen anistasuna. Anistasuna eta ez adostasun guzien gainetik dugun konsensu zabala dira ditugun altxorrak. Bake prozesuaz mintzo garrelarik, adibidez Parisen
hori badakite. Badakite ez dela alde baten edo alderdi baten abotsa. Herri osoarena baizik, bere hautetxien gehiengo zabalarekin. Anistasunean egiten ditugun alde bakarreko urratsek, beste aldeari ere eginarazten dituzte urratsak. Eta dinamika hortan, egiten den urrats bakoitzak balidatzen du justu lehenago egina izan den urratsa eta bidea irekitzen ondoko urratsari. Dinamika hortan sinesten dugu eta hortan finkatzen da gure esperantza. Betirako gure espirituetan izan behar dugun konbentzimendua da, eraikitzen ari garela, 80 urte hauetan, egiazko bake eta egiazko elgarbizitza ezagutu ez duen Euskal Herri berri bat. Guri dagokigu guztien artean garai hau idaztea, mil esker guzieri eta mil esker sarri hemen hitza hartuko duten guzieri. Badakigu gauza zaila eskatu diegula eta eskertzen ditugu bihotzetik. Bake bidea et les artisans de la paix. Bake bidea eta bake artesauak gizartearen sektore anitzen parte hartzearekin berriz antolatzen ditu bi gertakari handi bake gintzaren, bake prozesuaren elikatzeko. Gaurko foroaren gaia da elkarbizitza gure helburua. Hori ala da elkarbizitza gure helburua baita. Horretara joan nahi baitugu eta haietez gero egin ditugun urrats guziak horretara baitara mate. Hori borroka armatu baten bukaerara baino asko zaratago doa. Elkarbizitzea, adiskidetzea edo barkatzea bezala ez dira dekretatzen, ez dira imposatzen. Ez dute emaitza obligaturik, desmartxa bat da, eraikitze bat. Xantier bat, nun langile anitz behar baita. Haustura bat zuen, dolore bat zuen, eskuzabala tasunaren eta borontatearen fruitua da. Hitz librea eskatzen du. Bakoitzaren bilakaerak du elikatzen, bakoitzarena eta komunitatearena. Engaiamendu atzera ezinak eskatzen ditu. Ala nola, bortizkeria erabiltze oro edo bortizkeriara titzultze oro debekatzea, ukatzea, errefusatzea. Baina elkarbizitzea ez da bide luze baten ondotik aurkiatzen den leku bat. Elkarbizitza bidea bera da. Eta hortan engaiatzen direnek badakite ongi hori. Bide horrek askatzen gaitu iraganaren pisutik. Eskatzen ditu bide hori bera hartzen duten guziak. Armagabetzea pasatu da, dola bi arte joan eta urte bat eta desegin dela, eta Justizia Ministerioarekin abiatu diren elkarrizketak bi urte joan dira. Paisai berri bat marraztu da. Ofizialki ez zegoen arazo bat bilakatu da konpondu behar den gai bat. Preso batzuk urbilduak izan dira. Beste hurbilketa batzuk bidean dira, egiten ari dira. Eta salbuespen egoeretatik aratago, marko juridikoaren egokitzea baitezpadako bidea da. Ezen ez baita posible izango gehiago gure elkarbizitzea pentsatzea, testu inguru batean nun jende batzuk oraindik preso izanen baitira 10 urteren dako edo 20 urteren dako gatazka konpontzen ari gerelarik. Euskal Herria molde atzera ezinean engaiatua da elkarbizitzaren bidean. Konbentzitua da alde bakartasun horrek ekarriko duela alde anistasuna eta gure geroa elkarrekin eraikiko dugula. Gatazken konpontzeko Euskal eredua salbatu behar dugu. Hain zuzen ere Macron presidenteak goraipatu duen eredu hori. Baina denbora badoa.
eta denbora bukatzen ari da. Eta denborak eskatzen digu laster ekitea. Ezen Euskal Elkargoko lehendakariak erraiten zuen bezala atzuko prentsan daukaguna auskurra da. Prozesuan egiten ari den prozesua akrobata bezala da, bere sokaren gainean joan nahi duena elkarbizitzaren horizontera eta kontzentratzen dena helburuaren baitan. Soka hori eskuetan atxikitzen dugu eta bi puntetan baditu aintzinatzea ahalbidetzen duten bi elementuak baditu. Bi elementu horiek dira iraganaren memoria eta geroaren eraikitzea. Bat anztea eta porrota segurra da. Behar ditugu iraganeko irakaskuntzak atera geroaren eraikitzeko. Deus ez da egiten alko buru argitasun eta jakitate indar hori gabe. Baina, asmatzen ere da, bi buru horiek, bi punta horiek direla biktimak eta presoak. Batzuk anztea edo besteak, batzuen beharrak ukatzea eta hor ere porrota eta erorikoa segur dira. 2017ko apirilaren 8 armagabatzearen egunean, Baionan irakurri dugun adierazpena gure bideogia da oraindik. Horrek erraiten genuen, bakearen baldintzak eraikitzea soka oso komplikatua da. Arrazoinak eta sentimentuak nahasirik arauak, dauden arauak eta asmatu behar ditugun arauak, iraganaren ezagutzea, elkarren errespetua eta elkarrekin bizitzeko borontatea, gatazkatik kanpo bizitzeko borontatea. Erraiten ere genuen, ikasi behar dugu elkarrekin bizitzen. Ikasi behar dugu atzuko arerioak ez gehiago etxai bezala begiratzen. Espirituak desarmatu beharko dira, gorrotua borrokatu, mendeku espiritua ukatu, konfrontazioa onartu, ezen ez baita bizirik konfrontaziorik gabe, ez da gizarterik konfrontaziorik gabe. Baina exigentzia bakar batekin gure desberdintasunak molde demokratikoan konpondu. Eskakizun hori eta prozesua atzera ezin aldela ideiak behar gaitu gidatu bakegintzaren bidean. Bakearen bidean. Eta bukatzeko nahi ditut, eskertu nahi ditut, bihotzetik, sakonki, azkarki, kanpotik personalitate, lagundu gaituzten kanpoko personalitate guziak. Atzo eta gaur eta bihar ere haintsegur laguntzen gaituzte hori trebeskatzen eta aintzinatzen, beren esperientzia ekartzen digute, beren fama ekartzen digute, beren denbora ekartzen digute, alta baitutelarik anitz gauza egiteko. Eta egin engaiamenduak eskatzen digu gu ere maila hortan izan gaitezen eta asumi dezagun gure sokaren punta guziak. Mil esker denei. Et bonne réunion, bon forum.